Eta hori da, behin ja iniziazio ziniten hau da zuzenakua ja. Hori da, ja zuzenean egizia. Eta denbora pixka tortzen, YouTubek delai pixka gehiago dauka. Vale, eta hemen txatare bai berdina egiteko aukera daukazu. Hor da oin dilua. Hori da. Eta zuko hain teklak konfiguratuta bali madazkazu. Bai, denaia, hori gehiago jartze dago, gehiago gutxi dago, nik eset ikutzen nola direkto abez Twitchek uste 3-4 segunduko delay izaten dula eta baldin badakazu erorketa bato pixka bat iotzen juten dela, baina hori normalki 10 segunduko delay izaten da iruditik, zara. Eta hori hemen berdina, bendakazu txata eta hemen ebeltazu, Kaixo Euskal Herria, zer moduz? Hemen nago. Geixin abil orduan, jetxin beharko nuke. Eta Gari Infernuren aginduetan zuzeneko bat egiten hemen desastre xamar. Suposatzen dut, eta orain aurkezpen batera pasatzera noa. Ustez hori ikasi baitut. Hemen daukat aurkezpena eta egingo dut trantzizio bat, hola, nia, tak. Eta aurkezpenean nago, eta zelako gauza aspergarriak erakusten ditudan, nire laneko gora berak edo dana dalakoak. Eta oso ondo. Eta gelditu